Gaurkoan ekarri nahiko nukena da, eremu konkretu batean ematen den adibidea, eta da bertsolaritzaren kasua. Orduan, ideia berri handirik ez dute ekarriko behar da, baina gure esperientziatik, kasu honen inguruan egitudan zenbait gogo eta nahiko nituzke zuekin konpartitu. Hau esan da, edozein momentutan galderaren baldin badaukazu edo zerbait ez ulertzen edo dena delakoa, altxa eskua eta parte hartu lasai. Orduan, nondik abiatzen naizen ni hobeto ulertzeko, honez ni 11 urterekin nire lehenengo bertso plazan, oso postura bertsolaristikoan, ni ere emakume gisa irakurria naiz, eta ni ere iparraldekoa naiz, eta bertsolaria naiz. Orduan, nire ikerketa hortik abiatzen da. Ezagutza kokatu horretan sinisten dut, eta beste batzuk beste nobaitetik biratzen dute, eta nik hemendik. Orduan, helduko diote gaurko tituluari, eta jarri dute bat-batean alduntzen bertsolaritza hizkuntza eta generoa. Orduan, lehenengo behineko nukeen gauza bat da, misterioa argitu, galdera horren erantzuna ez ezkoa da. Bat-batean aldundu, gaur esatera nana da, ez dela bat-bateko kontua, eta ez dela bakarrik egiten, eta hortik aparte, hola dirudi negatiboa dela, alde positibotik, alduntzen garenean ez garela soilik esparru batean alduntzen, posible dela alduntze prozesu desberdinak elkarrekin ematea. Eta hori da azalduko duena. Alde batetik lehenengo puntu bezala eta luzeena izango da, azalduko dizuet emakume bertsolari garaikideen azkeneko plazaratze prozesua eta azken esango du 3 hamarkadetan eman den mugimenduari buruzko atal bat, batez ere azken 15 urtetan oinarrituta. Beste atal txiki batean, nire beste ikerketa esparru bateko adibidea eta azalduko dizuet, eta da, iparraldeko bertso eskoletan dabiltzan gaztek, edo bertso munduan dabiltzan gaztek, hizkuntzarekin eta hizkuntza identitatearekin ze harreman duten eta ze prozesu ematen diren bertso munduaren baitan. Bai, abstraktu, baina gertzen da gutxora ere, ez? Eta azken puntu bezala, gogota batzuk ekarriko ditut, bi prozesu egin elkarrerain buruz. Bai? Emakume bertsolarien alduntze prozesua. Hemen egin dudana dokumentazio piloa bildu, autoetnografia pixka bat, alegia gure bizipenak zientzia bihurtu nolabait esateko, trampa hori egin da. Inkesta batzuetan oinarritzen nahi, eta bertsokidekin egindako kotxe bidai, eztabaida nahi gabe, bertso saio ondoko balorazio, eta barretan oinarritzen naiz. Esan behar daukat, ez dudala elkarrezketa sakonik egin honen inguruan, alegia ez dudala erabili elkarrezketa formala ikerketarako, oraindik hasierako puntuan nagoelako eta nola gutxi garen, ez dituzte dena gerren nahi. Orduan, gauzak argiago dauzkadenean nahi goizkiete elkarrezketa sakonik. Eta eskarrak eman berizkiet, hitzaldi honetarako eta bestela ere, kontrastea indiaten beste emakume bertsolari. Orduan, formalismoekin bukatzeko, hau esan barra daukat, eta Maialenek botazuen 2005ko hitzaldi batean, ze ordurako esaten zen generoaren gaia asko aipatzen zela bertsolaritzan, eta aspalditik, esaten du, gaia aspaldi dabilein bat emakumeren buru eta hotan, eta gaur hemen motako ditudan ideia batzuk nireak dira, eta beste batzuk beste batzuenak, taldekoak, eta hori nire kasuan alaxea da. Bertsolaritza ez zain garaikidearen irudia dirobiek, baina ekarri ditut ideia horreko batetik abiatzeko, eta da bertsolaritza edo gaur egungo bertsolaritza gizonek eta gizonentzat garatutako praktika bat dela. Horraino, oinarri horretatik abiateko naiz. Egia da ere, hemen ikusten ditugunak edozein galdetu ezkero esango liguketela bertsolaria direla, bai? Laia Martin, Daniela Baka, Eli Pagola, Jon Euria, Naia Zazko, Nerea Ibarzabal, Oiana Ibaran, edozein euskaldunek, edozein bertsolaritza ezautzen edonok, esango luke bertsolaria direla krakatiko kontzeptua handi dira, ez? Esan berra dago ala ere, naiz eta kontzeptua zabaldu, ez? Lehenago oksimoron batzen da emakume bertsolari alda sartzen da kontzeptu hortan, bertsolari esaterakoan eta tertibon irudi hegemonikoa gizona da, txuria da, heterosexuala da, eta honek luze joko luke. Beraz, egitura ez da neutroa, eta neska bertsolari askok bertsolaritza guztien dute, eta jarraitzen dutenek, dauzkate zailtasun batzuk, beste bertsolari gizonezko batzuk ez dauzkatenak.
hortik abiatzen naiz, bai. Eta gaur egungo egoerari begiratzeko proposatzen dizuet Izebergaren metafora. Ze jarriko nuke zerbait puntan, zerbait agerian, zerbait ondoan eta korrontea ere aipatu nahiko nuke. Orduan, Izebergan agerian ikusten ditugun gauza dira, gutako edonork esango lukena galdetu ezkero zertan aldatu da bertsolaritza azken urteetan genero perspektibari dagokionez, ez? Bertso eskolen bidez emakumeak plazan agertzea zilegi izateaz aparte, ohikoa da. Denok ezagutzen dugu emakume bertsolariren bat. Emakumea hotxa izateak ez ditu de facto ez gai egiten bertsolari izateko, ze hori lehen pasatzen zen. Alegia, Cristina Mardaras plazaratu zenean lehenengo aldiz, jasotzen zituen komentarioetako batzuk ziren adibidez, bere hotxak ez zuela balio bertsotarako. Bai, euskara rock-and-rollerako baliotzen bezala, eta bar. Oroar, gaiak ere, bertsotarako gaiak emakumeen presentziara edo presentzi potentzialera egokitu dira. Bai, prest dago gaiak jartzen duena, parean daukana emakume izateko ere. Eta saioetan, emakume bat baino gehiago ikusi liteke gaur egun, martxoak 8-tik kanpo. Bertsolaritzak lehenago pentsatzen zen emakume horien etorreran lehenengo ideia izan zen, integratzen utziko diegu edo integratzeko eskubidea dute, hau da bertsolaritza, zuek etorri eta moldatu. Orain badago idea bat politikoki zuzen ari dena bihurtzen bertso eremuaren barruan, eta ideia hori da esan nuke bertsolaritzak inklusiboagoa bihurtu behar duela emakumeek plazetan edo bertxotan egin dezaten. Aldaketa hori nik uste ematen ari dela. Eta hori jarriko nuke Izebergaren puntuan, hori dauztu orain arteko lorpenik handiena edo nolabait egiturazko aldaketa bat islatzen duena. Eta ondoan jarriko nuke, urpean jarriko nituzke, ona iristeko, ez hori dena agerian ikusteko, eman diren hainbat prozesu. Eta gaur horietako batzuk neko nituzke azpimarratu. Alde batetik lehenengo erreferenteen ekarpena, ze atera gara, horian horretara. Emakume bertsolarien saretzea, eta gero azken puntu bezala, teorizazio eta praktika feminista datu bertsolaritzara ekarri zara. Oso abstraktuan ari naiz, baina joango naiz konkretatzen, Eta lorpen individualak esan behar daukat ez ditu dela aipatuko, eta ez da misioz Maialen Lujami hori egiten didan iseka publiko bat, baizik eta nahiko nuke prozesu kolektiboan azpimarra da jarri, gero ikusko zu ondorioetan zergatik. Baina, Maialen Lujami horren ekarpena ere, ulertuko zuen bezala, eragina daukan zerbait. Hasiko naiz konkretatzen. Lehenengo emakumeak plazaratzen direnean, esan barra dago ez direla lehenengoak ez, beti da nengo direla emakume bertsolariak, profesadoretatik hasi eta 18. mendean eta 19. mendean lore jokoetan irabazle ateratzen asko eta eta garaiki eta zainez. Orduan, hemen daukazue adibidetxo bat, hau da, Antzuolako saio bat, 1975koa eta gai hauek jarri zituzten saio batean. Ikusiko duzuea diruditzen zaizuen. Gorrotxategi eta Lazkani. Gorrotxategi hasi. Gure aurreko zaharrak esan zuten, oraindik gizonezkoak emakumeen igezi argola gainera igo beharrean izango zerala. Gizonezkoak emakumeen igezi argola gainera igo beharko dutela. Egin lehor. Zut egin lehor, bere senarra aintzat hartzen ez duan emazte bati moza behar ezkiozu zure bertsoa. Entzituna? Imanol Lazkani. Gogor ari zezkigu beren eskubideen alde. Eta behar zizunak, hori azioak, egin lehor eta Lazkautxiki. Azkarruzteko kontorate, bere lantokitik gizonezko danak dialdu eta neskaratzeak hartu ditu lanbidetan. Gorrotxategi eta Lazkani. Hori da, 75 80. hamarkadan sartzen dira lehenengo emakumeak plazan, gaur egun ezagutzen dugun bertsolaritzaren baitan.
Bai, horra doaz. Orduan, Amaia Otxoa, arabarra izan zen lehenengo emakumea txapelketan plazaratzen 80. hamarkadan, Kristina Mardaras ere ezaguna da, Arantza Zuloidi ere barbara ezagutuko duzue. Horiek izan ziren lehenengoak eta gero etorri ziren bigarren labekada edo 80. hamarkadan ja bertso eskoletan trebatutako neskak multzoan bezala gehiago, ez? Bestitxo Arozena, Iratxi Barrea, Ainhoa Agirrezaldegi, Maia Lujanbio eta beste hainbat. Eta haiek plazara etorri zirenean, bertsolaritza ez zuen prest, ez zuen egokituta gaiak, hauek adibide ekstremoa lirateke, baina ez da zaila horako beste 20 bilatzea ordura ordenean. Eta haien subbertsibitatea ez da soilik, igual ez da evidentea, baina lehenengo gorputza da, gorputza eta ahotsa, bai, hori ja, presentzia hori bera oso desestrukturantea da eta oso, bai, kontrastea handia da. Horrez gain, ahotsaz eta gorputzaz gain, lehenengo aldiz, emakumeek egiten dituzte emakumeen papera, ahotsa ematen diete emakumeen paperei. Alde txarra emakumeen paperei bakarrik ematen dietela, zen normalan dira arreba, alaba, ama eta bar. Baina ez, soilik ez diete ematen ahotsa emakumei baizik eta ez dute hitz egiten emakumeetaz bakarrik, bertsolaritzaz ere bai. Eta berra ezagutuko duzu, 93ko bertso egunean, Estitxu Arozenak, Iratxi Barrak eta Maia Lujanbiok egin zuten saioa. Ezagutzen duzu gutxura bera, ez? Ez zarete frikiak, oso ondo da hori. 93ko bertso saioa gu bezalako frikintzako eta gehiago emakume eta bertsolarientzako da, bastakit, hiru errege magoen historia bezala txikitan, etorri ziren Ibarra, Lujanbio eta Arozena, bertso egun batean, denak gizonezkoak noski, eta azkeneko saio bezala, Maialenek esaten duen bezala pastelari eginda jartzera, datoz hiru emakume bertsolari, ez? Jakin ben dauden, esango dugu sartzeko eta kantatu ez dutela nahi gaute zerbait. Eta orduan, kantatu zuen Estitxu Arozenak bertso hau, emakume mikrofonoan jaso izan dugu burla, gaur ere batzuk haserre daude ezin dute disimula, ni ziur nago egunen baten erakutsiko dugula, bertsolaritzak barrabilekin zerikusirik ez dula. Orduan, esan zuen barrabilak, hasteko, eta gainera esan zuen esaldi hontan, zentzu honetan, bai? Eta hori, ni garai hartan, bertso munduan existitzen duten ere, baina gerora entzundakoan bertso hori, guretzako sekulako inpaktua zeukan bertso saio bat izan zen. Orduan, emakume hauek sartzen dira eta hasten dira ez kriki-kraka horiek. Eta bertsolaritza neurri batean egokitzen da, beste neurri batean ez, haiek egokitzen dira. Eta hemen erreferentei nire eskerro honak da ere, esan barra dago, ikuspegi aski nahi batetik edo pentsalitekela, baina haiek sasiak erreta, hurrengoen bidea erreza dela. Kontua da sasiak berriz sortzen direla, ez? Lehen erretako tokian ere, batzutan. Eta Carmen Larrañagak esaten du, Kristina Mardaras baino lehenago ere, historia hori begiratu besterik ez dagoela ikusteko da zirela emakumeak aski gaitasun zutenak plazetan irabazteko, eta horrek ez zuen bertsolaritzaren egitura eta sistema bera orekatu, beraz, bai beharrezkoa girela erreferenteak ez dira aski. Dena den esan barra dukat, ni gogoratzen naizela bertso topaketa batutan txikitan, elkartu ginen iparraldeko bertsolariak, bost izango ginen, eta Nafarroko gazte batzuk, guaino zarragoak, erretzaileak eta zerbeza daten zuten ordurako. Eta gogoratzen ez Estitxu Arozena entzun nuela bertxotan, eta listo, hori izan zen niretzat posible da, gertatzen da, ez naiz bakarra, badago beste horrek munduan. Alegia, erreferente bezala, nik ez nekira, erreferente esaten zitzaionik ere, baina niretzat bazen. Eta gogoratzen ez, gero bosgarren baian, Peio Urrizarekin Hendaiako ikastolan elkarrizketa bat egitea proposatu zigutela proiektu gisa pertsonaia famatu bati, eta ez dakit nola nire talde guztiak komentzitu nuen Estitxu Arozenari egiteko entrevista inorri interesatzen ez zitzaionean, baina pentsa eta nien nintzen garai hartan oso azaldu zalea horako tokietan, baina haintzen bitala niretzako neske horrekin berriro egotea, ez duela itzaki horrerik topatu. Gero etzen etorri, baina kirol kazetari bat egin nire entrevista. Erreferenteak ez dira nahikoa, badira zerbait, eta erreferenteak existitzearen urrengo pausoan niretzat izan zen saretzearena.
Ze, klaro, irudikatu behar duzu gaur egun, eta lehenerago ere bai, bertso eskolak sortu zirenetik, ez bazara familiatik bertso zaletzen, bidea bertso eskola da, bai, normalean, eguneko handi batena. Eta bertso eskolan zer gertatzen da? Hasiera batean, neskak eta mutila, nahiko kopuru beretsutan, ez? Tokian tokiko errealitatearen arabera, baina, ez da hola alde handirik umetan bintzat. Gero, ez hau lehen guztizue berrora beste esparru batzutan fenomeno hau, baina haurtzarotik nera bezalora edo gaztarora pasatzerakoan, eta idatzizkotik bat-batekora pasatzerakoan, eta batez ere bertso eskolak eremu itxitik plazara salto egiterakoan, horren emakumeak egiten dira desagertu. Orduan, ez gara sartuko horretan, zuen gaino jokin guzu horri buruz, kontua da, askotan, nera bezalatik aurrera, bertso eskolan nabilen neska, batez ere lehenago, baina orain ere bai, bertso eskolako neska bakarra dela. Eta beraz, ez daukak beste bertso eskoletako neskekin kontaktu hondirik, ez balen bada topaketaren batean edo alakotan. Eta horregatik izan zen nire kasuan mintzat, ni Endaiako bertso eskolan emilen, bakarra nintzen aspalditik, eta ez nire inguruan beste neska bertsolariek ezagutzen, ezin horri buruz inorekin hitz egin, eta nire etxetean ibiltzen hitz egin behar nuenik ere. Nire diskurtsoa zen, beste askoren bezala, hasteko ni ez naiz neska, zen neska izatea baldin bada, zuek esaten zuen guztia den hori, ez? Konotazio positiboak ez dauzka berez asko, edo ez interesatzen zitzaizkidanak niri. Orduan ni ez neska bezala deklaratzen nintzen, eta gainera sentitzen nuen privilegio handi bat zela bertso eskola bezalako eremu maskulino batean egotea, onartu izatea, eta gainera beste edozein bezala. Bai, ikusten duzu ezin den diskurtsoa, ez da? Horretan denuen eta horretan denuen asko, baina ez denak. Eta horregatik 2003an, neska bertsolari batzuk bultzatu zuten, eta bertsolari eta bertsozale eta elkarteko jendea, eta bultzatu zuten topaketa bat, asteburu bat. Alegia, tortilla patata, zerbeza litronak, eta hantxe, egon. Eta gure izan zen niretzat beste momentu egitako bat, ez? Eta egin dituen nire baitan bi krakateko handi. Hasteko konturatu nintzen, nire buruari egiten izkion galdera pilo bat, nire ondokoak egiten zizkiola bere buruari, eta beste bere buruari, eta bar. Adibide txoro bat jartzeagatik, ikusi duzuen lehenengo plazako irudi gura, ez da? Emakume femenina, txukun, hor nago, kontatuko izuet alderantziz. Nire lehenengo saioa zen, eta nire gurasoek zalantzan handia zuzkaten, 11 urterekin komunizitzean edo ez, ze Euskal Herriko txapelketako finala da hori da beste bat, iparraldeko izateagatik, nola zuzenean sailkatzen ginen gara bertan, etxalako beste inor, ara. Eta orduan, nire nintzen bat konstiente nora ninduan. Eta, egun handia zen nura, ondo prestatu behar zegoen, eta orduan erosketak egitera eraman ninduten. Eta erosen duen gona urdin bat, eta kamiseta txuri txukun bat. Egun eritsi zen, eta goizean jantzi nuen nura, eta ez dintzen ondo sentitzen. Orduan jantzi nintuen nire Reebok mailak, eta nire kamiseta txanoduna, eta jala saitu nintzen, eta hola egon nintzen holtzara. Ez duen herrimatu eta ez daukat traumarik. Orduan, gogoratzen ez ordutik, banokalak kezka bat. Odontzen bolara gainera eskolan mutil deitzen zidatena, kariño handiz, baina, kariño handiz mutil. Eta kasu horretan ere, garaia egiten beti nokan buruan, ez eten nintzen ni femeninoa bertxotan nenbilelako, edo bertxotan nenbilen, edo ibili ninteken, hain zuzen ere ez dintzelako femeninoa. Jarri asteriskoak, femenino, emakume, neska, entzuten duzuen aldiro. Konturatu nintzen, ez da hori edo galdera horiek zuzkatela nire bertxokide guztiek, denek, eta hau da bat, baina beste 1000 kontatu ditzakek. Hau da behar bat txoroena, baina sakonagokoak ere badaude. Orduan lehenengo krakateko izan zen, konturata, ez nago bakarrik eta gainera hauek planteatzen dituzten kezka guztiek egiten didaten niri hori hartzun. Eta horrekin data bigarren krakatekoa. Eta da, ordura arte usten gemeanik, neska izateak ez ziala ezertan baldintzatzen nire bertxoi arduna edo nire bizitza orokorrean. Ez da, indrastiko, karikatura egin da imaginatzen duzu. Orduan konturatu ginen, gutako asko egitura bat zeuela. Ez zela, neutroa bertxolaritza eta gainera joko ez neutro horretan ez den dela tokirik erosoenean. Alegia, hau izan zen, niretzako salbatzailea izan zen gogoeta. Ez nahiz ni, egitura da. Alegia, momentu askotan zure ezintasunak, zure
momentuko kezkak, zure momentuko ziurgabetasunak, zure buruari egozten dizkiozunak konturatzen zara, ez dela dena zure errua eta egon zen deskulpabilizazio edo askatzailea izan zen fase bat. Hau dena, behar da beste esparru askotan bizi izan duzu eta luzatzen ari naiz behar da, baina nik kontatuko dizuet eta... Hau dena esan dut zegoen, alegia, nik 2003an pentsatu nuen lehenengo aldiz, baina Estitxu Arozenak adibidez, 89an bere aitak jarri zion goizuetan gaia, 89ko bertsoeguneko saioa hartaz, zer pentsatzen zuen, berak saioa hartaz. Eta bere bukaera izan zen enjustu ere, hasieran garbi izan genituen eredu eta helmugak arriskutsuen bihurtu dira ikusten ez diren mugak. Alegia, gu askixon bildu ginen, topaketa hartan bildu ginen emakumeak ez ginen hormaren kontra jo genuenak. Edo behintzatez egon horma hainbistan. Gure inok betzigun esaten ez zingen nola bertsolari izan neska izateagatik edo gure hautsak itzuela balio. Gure esaten ziguten neska izateko ez genuela gaizki egiten, kantatu egiten genuela ondo, eta bago kontuak. Oso gardena zen muga hori. Arantzazuloik ere esan zeukan, 95ean lehen dago. Alaxe esaten zuen ez da bainonako hormarik apurtu beharrik plazetan kantatzeko. Horretan aurreratu da, baina gauza batzuk oso zutinek alaxe izango bailiran iraun egiten dute. Maialen Lujamek ere esan zuen 2005an eta bar. Horrekin zer esan nahi dut, esan da egonagatik norberak bere tripetatik pasagara daukala sentsazio hori. Eta saretzearen fenomenoak ikarri duena hain justu ere hori da. Ez soilik kolektiboan bizitzea hori eta konturatzea egituraz aurrez aurre, baizik eta hori transmititzeko plataforma bat. Badago sare bat, zein eta zu hurbildu zaitezken bertsolari emakume gazte gisa, eta nolabait tresna batzuk eta ikuspegi bat daukan jendearekin elkartu izango duzaren, zuk zure prozesu hori ere egiteko. Eta sare hori zabalduz eta trinkotuz doa, eta teoria eta praktika feministak garatzen ari dira sare horretatik. Eta adibidez da, irudi hau ez, 2014ko bertso egunekoa. Nolabait ekarri zen zentrora gai hau. Esan dut praktika eta teoria feministak, baina aurrez esplikatu behar dut nola iritsi ginen bertsolaritza eta feminismoa esaldi berdinean edo sintagma berdinean sartu ahal izatera, hori oso berria da. Etzen horrenik feminismoa zitze egiten, hor ikusten duzen bezala Uxue Alberdik eta Ainhoa Agirrezaldegik nolabait sintagma hori fortzatu zuten arte. Hitz egiten zen egituraz, hitz egiten zen emakumeen egoeraz, baina feminismoa etzen erabat bertsolaritzarekin uztartu, eta ausardia hori beraia izan dugu. Esaten dut ausardia, hemen beste kontu bat kontrastean egiten izenean hitzaldi honetarako eta bestela Ainhoa Agirrezaldegi eta Uxuerekin Ainhoa kontatzen zidan nola, kontatuko dut hitzaldia nola planteatu zuten, baina hitzaldi bat antolatu zutenean, feminismoa eta bertsolaritzari buruz Uxuek egin zion argian elkarrizketa bat Ainhoari. Eta Ainhoak esan zuen, ezin zuela bertsolari izan feminista kontzientziari gabe. Eta Uxuek ekarri zuen nola titularrera. Eta Ainhoari bidali zionean, kontrasterako, Ainhoak bertigoa zizitu eman zuen. Bertigoa, bere izena, bertsolaritza eta feminismoa titular berean ikuste horrek ematen zion. Gaur egun ez litzateke pasako, ez dut uste beste pasako litzatekenik, baina hori gertatu zen eta 2009 uste dut ari garela. Orduan, testuingurua aldatzen ari da, bai, 75ko gai horietatik bi labekada esan dugu, bi hamarkada pasa dira behintzat, eta gaia guztian dago topaketak egin zirenean, ulertuko zuen zela, polemikoa izan zen, zertarako nahi duzu bildu, goz gara biltzen dugu bakarrik, askotan egiten zuen, entzerete konturatzen, eta bar. Eta gaia pilpilan zegoen, hitzetik hortzea katalazun monografiko bat 2005an, hainbat emakume bertsolari hasi ziren artikuluak idazten blogetan, 2006an honintzen behitak, Goiane Periak eta Iratxe Igorrak bertso kabareta, emetik bertso kabareta sortu zuten, gogan zuen? Potentea zen. Eta 2007an, Maialen Lujanbiok ordurako izen bat zeukanak eta nor zenak, ez orain bezain bat aitortua, baina bai ordurako agerizena. Hitzaldi oso argi garri bat eman zuen, emakumea eta bertsolaritza izen burupean. Eta horri asko ateratzen dira dagoeneko.
Baina esan ditu dena da, badagoela hor, horbela badago zerbait. Eta bestalde, antropologia feministak ere hasi da bertsogaritzarekiko interes bat adierazten, orduan. Jone Bilen Hernandez hasten dalen ikerketekin, Mariluz Estebanek ere emakumearen gorputza antropologia lantzerakoan bere adibidetako da bertsolari bat da bere liburuan, eta honek bat egiten du lehen aztu zaidan ideia batekin, eta da, izebergorren punta gorputza gurazpikoa, eta falta da korrontea. Eta korrontea da zuzen ere mugimendu feminista eta ikerketa feminista edo akademia horrere badagolako, eragin bat. Orduan, gaiak pipilan dago, ikerlariak hor daude, lanabesak eskintzen dizkigu antropologia feministak, hor dago dena, baina hori dena kristalizatzen dutenak, Uxu Albert eta Inoa Agirrezalde dira esan bezala, bertsogaritza begirada feminista bat hitzaldiarekin. Hitzaldi hori proposatu zuten eta 40 toki baino gehiagotan eman zuten, eta egiten zuten zen, antropologia feministak eskaintzen dizkigun tresnekin, alegia, genero sistemen azterketa, ekarri hori bertsolaritzara, traslazio bat egin, eta hori dena itzuli, gure hitzetara ekarri. Eta horrek ahalbidetzen zuen, feministek ulertzea zer gertatzen zen bertsolaritzan, baina baita ere emakume bertsolariak ulertzea egitura hori zein zen, nola operatzen zuen, eta xeago aztertzeko tresnak ematen zizkigun. Adibidez, gu konturatuta edo den umorea etzela berdina guretzako edo gizon bertsolarientzako, alegia, ni orain hasikoan segibilan zuen tartean beste bertsokide batekin, errexago egingo liteke, kasu honetan ez behar ez dagoelako, gizon burusoia izaten adibide tipikoa, gizon burusoiari buruz txisteak egitea, emakume burusoi bati buruz ez genuke egingo, berdinak gizon lodi bati buruz edo emakume lodi bati buruz, eta bar, geronek ere gure buruari buruz parre egiteko, elementu desberdinak dauzkagu, ezta? Hori ohartuta egon den, baina ez genekin teorizatzen, orain alperrik teorizatuko dugu hau, baina zentzu horretan ematzizkigun lanabesak gure sentsazio batzuk verbalizatu alizateko eta horri buruz eztabaidatu alizateko. Beste alde batetik haien hitzaldian azpimarratzen zuten, jan maila ideologiko batean, kontzientzia feminista estrategikoa zela guretzako. Orain oso evidente ematen du, baina garai hartan ez zukan zertan evidente izan. Eta batez ere, planteatzen zuten zen, bertsolaritzari begirada feministatik begiratzea eta genero perspektiba aldetik eraldaketak proposatzea, bertsolaritzari egiteko ekarpena zela, ez emakume bertsolari egiten zitzaigun opari bat. Baizik eta denetako inklusiboa izango zen bertsolaritza bat aberatsagoa, koloretsuagoa eta ederragoa izango zela. Eta hori izan zen ideia oso argigarri bat guretzako garai hartan. Eta beste alde batetik planteatzen zuten mugimendu feministaren eta bertsolaritzaren arteko harremana. Orain, oso begibistakoa dena, behar da, baina garai hartan existitzen etzena. Izan ere, hitzaldi horretan bertan hasi zen harreman hura, nork dituzien hitzaldi hori emateko, bertso eskoletatik edo bertso eragileetatik bezain bat edo gehiago mugimendu feministatik. Orduan sortzen da, de facto, hasteko harreman bat. Eta gainera bidea zabaltzen digu, ze bertso munduan gabiltzen emakume asko feminismoraz sartzeko sarbidea gogoetarok izan ziren. Eta azken puntu bat, transizio gisa. Genero sistemak aplikatu daitezke bertsolaritzara, beste praktika kultural sozialetara aplika daitezke bezala, beste praktika kultural eta sozialetan erabiltzen diren hainbat tresna, ekimen, estrategia aplikagarriak dira bertsolaritzara. Hori mundu bat izan zen. Eta hor hasi ziren praktika feministak bertsolaritza. Praktika feministak berriz ere lehendik ere bazio duen, ulertzen da berariaz ala autoizendatutakoak, beldurrik gabe alegia. Hemen anekdotatxo. Ulertzeko nondik gatozen praktikan zer den bertsolari emakume izatea plaza jakin batzuetan. Hau da, honintzen bita kontatzen den anekdota bat. Kontua zer da, urte batean esan ziotela berari, ea nahi otuzten kantatuta. Gainera esateko berak, nahi zionari esateko, berekin etortzeko kantatzera. Orantxe bertan ez dugu hori esan zion, baina beste emakume bertsolari bat, Eta ez zieten entzun, eta ez zieten begiratu.
ez zuzenean boikot bat, ez da alardetako plastikozko poltsa, baina hori da sentitu zutena. Hori gertatzen zen fenomeno bat zen. Nik egia esan ez daukat indarri olako sentsaziorik, baina ez dut dudaren jartzen nolakoak bizi izan dituenik emakume bertsolari asko. Beste anekdota polit bat nire ondo kontatzen du, eta da nola zuk ere bertsolari gisa eragin dezakezun momentu batzuetan, adibidez. Behin ez dakit zerritara joan ziren bertsoafari batera, eta afaltzen zegoela, afaltzen zegoen begiratu eta konturatu zen denak gizonezkoak zirela. Soziedade bat izan liteke neurri batean ohikoa, baino denak harriak egin. Eta galdetu zuen, zergatik izan ote zitekeen. Kontatu zioten udaletxeak gonbidapen bana bidaltzen zuela etxe bakoitzera bertso saio horretarako. Bertso saio horretan zean, gaia atera eta aipatu zuen nola beharbada bi bidaltzea komuniko zen. Eta horren urtean, bi gonbidapen bidaltzen duenak. Hori da gure lorpen txikiak, gure kurrikuluman urrezko timitazioa dauzkogunak, baina ez dira inbesteak. Orduan, bertxotara zaztenan askotan neska bakarra zara, gero eta gutxiago baino gure esperientzia edo hortik gatoz, neska bakarra zara eta terreno horretan mugitzen zara. Ez naiz penak kontatzen ibiliko, oso beresgarri da zentzu batean, baina badaude erronka asko. Eta ze pasatzen da 2009an? Sortzen dira lehenengo saio ez mistoak edo behintzat emakumezkoak gehiengoa diren saioak nahita. Eta ez martxoaren sortzian. Ez da kasualitatea da bertso saioak ezagutzen dituzue? Musikatuak... Hori dira kartelak. Bi kartel. Lehenengoa egintzen 2009an Mutrikun, eskariz, eta ikusita ze ondo pasazuten beraiek. Errepikatzea proposatu zuten, eta beraiek, bertsolariek beraiek bultzazituzten saioiek. Irudi bat egiteko ez da kasualitatea saioa esan eta niri olako zerbait datorkit burura. Zerbait normalean toki goxoetan izaten da, musikatua izaten da, eta emakumeok kantatzen dugu elkarrekin. Hola, beharra tontakeria dirudi, nahiz eta deno dakigun erengo ez bistoa beharrezkoa direla zenbait gauza eta hitz egiteko eta lantzeko eta niretzat sensazioa aldetik egin esan kantatu horretik ez nuen uste hainbeste eragingo zidanik. Hain ez txikate terapia egiten bibanean, ez? Baina, bai gerora nire sensazioa konpartituta besteekin eta hitz egin da, konturatu garela zenbateraino den eraldatzailea esperientzia hori guretzako. Eta da, alde batetik, bertso saio normal batean kantatzen duenean eta neska bakarra garenean, ez da baino unidatzita, baina gu gara nesken ordezkari, emakumeen ordezkari, munduko emakumeen ordezkari gara. Orduan, sentitzen dugu, azteko ez da guk sentitzen dugu ez da paranoia bat. Alardeari buruz guk kantatuko dugu, abortuari buruz guk kantatuko dugu, amatasunari buruz guk kantatuko dugu, badaude eszepzioak, baina oso ohikoa da. Eta zentzu horretan, momentu batzutan zuk botako zenuke zerbait, ez dakit, humorea zure lagunekin emozionukena, baina horrez duzu egiten ze bestela irakurria izango da, edo esaneko zenuke zure politikoki zuzena gaztena, baina ez duzu esanaz ez dakizu esan nola ulertu izango den, eta bokatzen duzu edo gaia eskibatzen aduzun ezala, edo panfleto bat amarreko handian botatzen, edo mila gauza egiten etxera iritsi eta arro sentituko etzarena. Irudikatzen duzu, ez? Zer gertatzen da ez da kasualitatea saioetan? Ez daukat nik ordezkatu beharrik inor. Deno gaude hemen, horikatuko dugu. Gainera, ez daukat nik hartu beharrik emakumearen papera. Hartu dezaket nire papera, eta azteko horrek badauka zerbait berezia eta da, deskubritzen duzula zu nor zaren bertsolari bezala. Ordura arte ez duzu aukerarik izan segun ze humor experimentatzeko edo ez diozu zure buruari eman, ez gara hasiko hemen biktimizazioetan, baina ez duzu deskubritu zuri zerk egiten dizun grazia eta gauza asko deskubritzen dituzu ez da kasualitatea eta saioetan kantatzen. Bestetik, beste abantaila bat da, zuk kartel hori jartzen duzunean, horrela, eta holako toki batean planteatzen duzunean, seguru asko publikoan 90% emakumezkoak izango dira. Hori ere berria da. Orduan, normalean, ohiko saioetan
konpartitzen dugun mundu referentziala, eta ez da kasualitatea saioetan konpartitzen duguna, ez da kasualitatea saioetan askoz zabalagoa da. Nik ez daukat bildurrik ez dakitze txiste egiteko berdintzaitzeri buruz, badakitu lortuko diatela. Besteetan ez dakitzen bateraino den graziosoa. Eta hortan, askeago sentitzen gara, balio dugu esperimentatzeko guk ze bertsolari motan nahi dugun izan, ze humori motan nahi ditugun egin, zeintzuk ez, konturatzen gara, hori dena eramartzeko gula beste saio batzuetara ere, horrek ematen dugu indarra, deskubritu duzuna eta entrenatu duzun hori beste leku batean ere egiteko, eta horrek asko aportatzen digu. Eta beste alde batetik, behin eta berriz ateratzen den kontua saio horren inguruan da, konfiantza. Eta egia da, saioan, oholtzapean, zein oholtza gainean dagoen gorputz adierazpena, konfiantza adierazpenak, hola sentitzen ez, gaur ez daukate egun oso ona, dena delakoa, ez bakarrik pena, pozak ere bai, baina hitz egiten diren kontuak desberdinak dira eta konfiantza maila, sentitzen dugu konfiantza maila handia. Gauza evidenteak ari ez esaten. Piskat bai, baina gustora zabete. Konfiantzarena ez da tontakeria bat, ze 2014an egin nuen beste topaketa bat, 2003koaz geroztik 2013an elkartu ginen berriz, eta 2014an berriro, eta bertsotan elkarteko genero taldeak bultzatuta, eta egin gero gogoeta kolektibo bat. Eta galdetu genion gure buruari, galdera tranpatia zen, zer behar dut nik bertsotan ondo egiteko. Eta bakoitzak, paper batean idatzi bertuen, hitz batean edo bitan, zer behar zuen berak ondo egiteko. Izango ginen 20 bat, ia hau batez konfiantza atera zen. Susta ematen zuen, bildurra ematen zuen. Naiz eta zuk hori bera idatzi, ikustea zure inguruko guztiek ere berdina idatzi dutela. Konfiantza nire buruarengan, edo konfiantza giro bat, edo nire buruan sinistea, eman nahi zaion forma hori. Alegia, hor geundenok plazetan egin nahi genuen, de hecho, plazetan genbiltzan, genekien gai ginela eta egin nahi genuela. Eta hala ere falta zitzaiguna, edo sentitzen genuena falta zitzaigula konfiantza zen. Orduan, hurrengo planteamentua egin genuen, eta zen ahalduntze bertso eskola bat sortzea. Berriz korrontera ekarrita, ordurako Bizkaian sortuta zeuden jabetza eskolak edo ahalduntze eskolak udaletxetan, Uxu Alberdi eta hauen hitzaldiaz geroztik emakumeen etxe batzutatik eskatu zitzaien tailer luzeago bat eta bertso eskola feminista sortua zen, hau dena ez datorra zelezdetik, eta planteatzen da bertsozale elkarteko genero taldetik ahalduntze bertso eskola bat egitea, alegia giltzea, hilabetean behin, 15 emakume bertsolari gure artean kantatzeko. Eta hori da bigarren praktikaneko eraldatzailea. Bi hauek aukeratzen ditut ez da kasualitatea eta ahalduntze bertso eskola, inkestuetan masiboki ateratzen direlako. Gehiago daude. Badaude zilekoa egiten da Bizkaian hango emakume bertsolarien artean elkartzeko gune bezala, badaude bestelako bertso saio mota batzuk, udalekoak, bertso eskola konkretu batzuk neska asko daudenak, badaude gehiago, baina hori dira nolazpait erregularki ematen direnak eta maila zabalean. Emakume bertsolariek ez du berariazko gune asko elkartzeko, ez dira asko eta gutxego erregularrak, orduan honora dauka berezko balio bat. Eta gainera elkartzen gainean plazan izan nahi da. Eta plazan, gehienez ere bi. Eta askotan, txapelketa giroan. Orduan, zer egiten dio aurre adibidez ahalduntze bertso eskolak? Ni bertsotan nabil, bertso saio askotan neska bakarra izango naiz edo bi izango gara, eta bertsolari gazte batek oso ondo egiten badu txapelketan, zuzenean nire kompetentzia da kuantitatekoki. Uler liteke gora. Eta gainera egiturak behartzen zaitu edo bideratzen zaitu hola ulertzera. Ze egia da, ez dagoela denontzako lekurik, alrebez ere ikusi diteke, kota bat ere badago eta bat. Baina badago tendentzia bat, zuzenean, zuk ez badituzu saioetan ikusten, txapelketan soilik lehiatzen bazara beraiekin, eta gehienez ere bi bertsolariko saioetan topo egiten nahi duzu, konfiantzarik ez duguzun beste neska batekin, eta gainera, bai saioan, bai egituraz eta bai publikoak konparatzera joko du, bai? Orduan, ahalduntze bertso eskolan eta saretze prozesu honek egiten dena da, konfiantza bat sortu elkar ezagutu eta empatia. Eta
tontakeria bat dirudi, asko aldatzen du panorama. Ze ez da bakarrik teoria feministak bat miratzea, bezik eta praktikan ez dagozu fortzatu beharrik, bezik eta berez ateratzen zaizu lehia hori ez sentitzea eta are gehiago nahi izatean eskorrek ondo egitea plazan. Bai, pixkat badirudi emakumeak inbidiatxu eta kompetitiba garen irudi horiak ez dela onartutzat ematen, baina ez da hori, eta gehiago egitura berak behartzen den zerbait, eta horri aurre egiten dio alduntze bertso eskolak besteak beste. Gainera, ematen du aukera bat elkartzeko gure artean plazatik kanpora, ez da kasualitatea bezalako lekuak interesgarriak dira, badago publikotasunaren presio hori momentu ero. Eta hor, perspektibatik lantzen dugu egiten duguna. Eta ateratzen diren gogoetak, beste modu bateko dira. Arnaz hartuko du pixkat. Orduan, saretzea, topaketak. Elkar ikustea ez da kasualitatea saietan. Alduntzea bezalako bertso eskolak topagunean dauzkagu, elkar ezagutzen dugu, konfiantza daukagu, ondo pasatzen dugu elkarrekin, eta ze pasatzen da saretze hortatik ateratzen direla proiektuak. Adibidez, bertso saioetarako elkarri deitzea, lehenago gertatzen etzena. Bertso eskoloetarako, udalekutarako, eta dinamika pilo bat pentsatzea elkarrekin eta horiek praktikan jartzea. Gai jartzaileetarako proposamenak, ideiak, eztabaidak. Eta bestelako ikastaroak antolatzea, edo ikerketak egitea kolektiboki, edo gogoeta foroak sortzea. Orduan, hau da azken puntua emakume garaikideen plazaratzea. Alduntza bertso eskola egiten dugu, alduntzaz hitz egiten dugu, eta Mariluzek bere Lisipeko liburuan azaltzen duen bezala, oso kontzeptu ambigua da eta arriskutsua da hau erabiltzea modu zabalean. Orduan, ez naiz definizioetan sartuko, baina bai esango dut badagoela tendentzia bat, nahiko orokortua eta bertso munduan ere bai, ahalduntzea ulertzeko norbere prozesu bezala. Bai, galdetzen diozunean bertsolari bati zer den ahalduntzea edo esateko bere hitzetan, erantzun duzun naiz, nire ahaletan sinistea, nire gaitasunak areagotzea. Bai, horrako erantzunak jasoko genituzke. Eta kontua da, noski norbere prozesua dela ahalduntzea, eta norbere prozesuak ekarpen egiten dela bestei, adibidez, Maialenen adibidea. Baina horrela ulertzeak ez digu laguntzen bertsolaritza parekiago edo berdintzaleago edo denarako bat planteatzerako garaian. Edo ez behintzat nahi genuken bezain azkar, eta horretarako oso ebaligarria egiten zait kolektiboki pentsatzea. Saretzeari esker prozesu kolektibo bat ari gara bizitzen emakume bertsolariok, zabala, teoria feministak gure egoera hartzeko baliatuz, praktika feministak sortuz eta sortzeko guneak erekiz, eta elkar ezagutuz eta elkarrekin ondo pasaz, eta empatia giroak sortuz. Pixkat, Mariluzen definizioetatik, bera proposatzen dituen beste autoren definizioetatik tiraka, faltako litzaiguna da pixka bat, pentsatzea boterea hartzeko nunbaitetik hartu behar dela eta egituretan eragiteko bideak pentsatzea ere gelituko litzaiguko horren buruzko gogoeta bat, baina ari gara bidean. Eta besterik gabe dena dagoela egiteko, baina aldiberean asko egin dugula. Ilusio egiten dit Maialenen zita bat nik esateak, lehengo ekintak gokionatik, geroko entzat gauz asko egin dira dagoeneko, baina datozenek ere egiten segi behar dute, Euskararen egoerari buruz esan den bezala ez da botila erdi hutsa edo erdi bete dago, naizik eta zuloa daukala. Eta hemen ere sasiak sortzen dira, eta bideak erabat egin arte, segi beharko dute egiten. Hola arte bai, alduntze prozesua, gero ez da behar dezakegu terminoen inguruan, dena dako inguruan. Kontua da, orain eskatuko ditut ariketa bezala ahazteko generoa eta zentratzea soilik hizkuntzan. Kontatuko dizuet nire tesiaren inguruan egin duan ikerketa bat 10 minututan, eta saiatuko nahi hortik paralelismo ateratzen gero emakume bertsolarien inguruan. Orduan, aztu dugu generoa? Nire ikerketa tesia da iparraldeko bertsolari gazteez,
nire gaztea izan dako bezala eta iparraldeko bezala eta bertsolari bezala, horti begiratuta, eta behaketa batetik abiatzen ez. Eta da, bertsolari gaztek oso jarrera proaktiboa dutela euskararekiko, eta egin bizitza autuak egiterakoan lizeotik aratago, hizkuntza oso atal garrantzitsua dela bereitzat. Eta lizeoan dauden garaian ere, eta beste esparru askotan ere, hizkuntzaren erabileran, bai dela erreferente, eusle esango nioke barru, ezta? Badaudela batzuk beti frantsesez egiten dutenak, batzuk dependitzen duenarekin, eta badaude batzuk beti euskaraz egiten dutenak. Hau dira bertso eskolakoak, bestea beste. Eta orduan, batzuetan frantsesez eta batzuetan euskaraz egiten duten horiek, haiei ere euskaraz egiten diete. Behaketa horretatik abiatuta, zuzenan esan dizuet zer pentsatzen dudanik, eta nire goztu ez da behatuko dugu, baina ez daukadan ez denborarik dena puntuz-puntu azaltzeko, edo sinetxi, edo irakurri, edo kontra egin gero. Kontra da, planteatzen duena da, maila makro batean, bertsolaritza gaur egun ikusten dela eta bere buruak ulertzen duela euskalgintzako eragilea izana. Alegia, bek ez da soilik kultur tenpluak bezik eta euskararen tenplu. Bai, mila nire da horrena eta ikusten duena ez adoz horretzen berekin. Gehiago ekarriko nuke Lorea Gerreren korrikako testua lotxa galdu eta plazara sartu eta eskua altxa eta hitza hartu eta nik hori bertsolari bat ikusten dut beso altxa eta kasualitatez, baina, iruditzen zait gaur egungo diskurtsoek, euskalgintzako diskurtsoek, bai bat egin dezaketela bertsolaritzak bere buruaz duen diskurtsoarekin. Alegia, euskaran zentratua konplexurik gabe esango dugu, mundura zabaldua eta baina norbea beretik eta konpasaren horratza euskaran jarrita, maialenek esaten zuen bezala, autoeratua eta beraz bere gaina, eta gainera, pedantekeriari gabe baina bugdiok esaten du, eremu batek izan dezakela, eremu literario, eremu kultural batek, izan dezakela errefrakzio baitasun bat, eta hori da, urtetan pilatutako balio simboliko bati esker, alegia badauka autoritate bat, kontra egin dizaioke botere jakin bati, eta ez eskakizunak bete, eta inkluso bere proposamenak egin. Eta uste dut bertso munduak badaukela bere burua zelako diskurtso bat, eta gainera euskalgintzatik onartzen zaiola. Eta ordan modu metonimiko batean, hiztun bezala euskara zentratua bere gainean, eta konplexurik gabea uste dut badela euskalgintzak bultzatzen duen diskurtso bat. Ordan maila makroan, bertsolaritza euskalgintzako eragilea zela ikusiko genuke. Eta bestetik, maila mikroan ere gertatzen dira gauzak. Maila makroan balio simboliko horrek hori izateak ja eragiten du, alegia. Zuk bertsolari bazu izan, Xipriarren bidez hau zen? Gure irratietako kazetari mitiko bat iparraldekoa, egin nuen elkarrizketa eta esan zian, ni hor, tentuz nebilen, nazioa hitza erabili, euskal nintzen nola erabili, eta ari zen nire dira, zertan ari zela kontua mareatzen, bera bakazian esatea gaur egun, abertzale ezpazira ezin zu bertsolari izan. Ez gaude ados, baina badu egitik. Alegia, bertsolaritzak daukan balio simboliko aztemateta hobeto gorpuzten duzun, orduan eta aukera gehiago izango dituzu gune horren zentroan egoteko, edo behintzat zentroa eraldatu beharko duzu horregon egin duzu beste diskurtso batekin. Ulertzen ez da. Hain ez bertsolaritza sekta bezala uzten, baina ez da hori, ere guztietan pasatzen da. Ordan, maila makroan hori baldin badago, maila mikroan ere bertsolari izan nahi duen gazte batek diskurtso horiek ikasi beharko horiekin jolasten bintzat eta kokatzen horiekiko, baina hor daude, horiek ere sozializatzen dira bertsolaritzan sozializatzea. Ze batez ere bertsolaritza bertso eskolan erabiltzen gaztentzat bizitzeko eremu bat da, sozializazio esparru bat da. Eta horren adibide bat ekarri dizuet, ni isiltzeko pixka. Xilabako azken agurra Maile Sarasoak iparraldeko txapelketako finalean. Ez dut hitzik azaltzeko, hain amets handi osoa, zuen txaloen kilika ta animoen gozoa. Igi baten gozamenezko pausoa, kulunkarai izan du bertso eskolen
hau bota zuen finaleko azken agur bezala, eta iruditzen zaitu oso adierazgarria dela erakusteko bertxotan, adin batetik aurrera bertxotan ebiltzeko giro azpazizu gustatzen, beste dozertan bezala ez duzuela hor jarraituko. Eta zentzu horretan, planteatzen dut bertxo mundu aztertzea jarduera komunitate bezala. Teoriak aparte dutzuko ditut, baina bai nahiko nukela kontzeptu bat argitzea. Eta, jarduera komunitatea erabiltzen da, aztertzeko harremanen bidez ze identitate mota sortzen diren eta sortzen diren elkarrekin. Nola esplikatzen dudan hau apunteri gabe ze apunteri gabe bapatean. Kontua da, jarduera komunitate batean jarduera batek batzen gaitu. Adibidez, bertsolaritzak. Baina bertsolaritzaren inguruan dozkogun harremanak bat hizkuntza baten ematen dira, eta bi, balio batzuen inguruan ere eraikitzen dira. Ez da berdina, baztakit, futbolean aritzea, euskal dantzetan aritzea, edo bertsolaritzan aritzea eta mundu horretan sozializatzea. Hau Jone Mirenek lehen handiz azaldu zidanen, esplikatu zidan. Zuk esaten duzunean yoga irakasle bat, edo esaten duzunean kardiologo bat, ez duzu, ez profesio berdina imaginatzen, bezik eta pertsonalitatea ez duzu berdina imaginatzen. Hori pixka bat karikatura komplexua gora ekarrita, baina bertso munduan ere gertatzen da. Eta elkarrezketetan, esperoen dituen kontuak bilatu dituen, beste batzuk esperoen dituenak nire bizipenetatik, eta ekarriko izuet gutxi gara zer ikusten dudan. Eta hau azaltzeko nahi zuena esan da, jarduera komunitateetan, sortzen dela hizkuntza identitatean eragina dauka ze hizkuntzaren bidez sozializatzen ari zara, baina badaude koeraikuntzan beste identitate batzuk. Adibidekin emango dizuet. Hau da, esaldietako bat, 17 urteko neska batek esaten dena, Barrantetxe Paralizioko bertso eskolako kidea dena, ez da gero, hori laguna, giroa eta baitele refleksio puntu bat. Osea, bertso eskolan beti, bertso eskolak ekartzen dizu refleksio bat. Igual beste gauzak ez dizutenak ekarriko, ez dakit. Beste jartzen zaren beste pertsonen tokietan, bazkenean, nire bintzat pentsarazten hau. Hau da bertsio laita. Bertsio jebi hau izango litzateke nire klasiko lagunekin gozatuz ezin ditzegin eta bertso eskola bakin berriz gai. Eta hori nik ere sentitu duen zerbait da, eta da, jarduera berak planteatzen duen zerbait. Ez bertsolaritzak soilik noski, baina bai, tendentzia dagoela ofiziotan egin baduzunean, pentsatzeko zer esango dundik, tokatu zegoen pertsonaiaren izenean, zer esan dizagatik besteak, zer erantzun dizageket, eta baldieran zer pentsatzen dundik honi buruz. Orduan, ez da soilik bertxotan egitea, da hori esan zen ezakeen, baina ez dago ados, meta bertxolaritza egiten duenean, badaukago sentsazioa bertso eskolan, ari gara pentsatzen eta ari gara deskubritzen zer pentsatzen dugun. Eta gainera, elkarrekiko eztabaidetan eraikitzen ari gara norberaren pentsamentua eta gainera konsideratzen dugu pentsamentu kritikoa dela. Orduan, bertso eskolako talde identitate horren baitan bada, guri gustatzen zaigu pentsatzea. Beste batzuentzako txapa izan etekena, guk disfrutatzen dugu. Hori da bertso eskolako identitate bat, nola izateko. Beste batetik hau. Bertso eskolak zerretik erditzen, nire izateko maneran edo eta ni, zer. Ezakari gauzen hitz, norban nire burua gehiago zautzen lotxa punturik kentzen edo saiatzen kentzen, konfiantza hartzen nire buruaren gana. Hau da bertxio baita, eta bertxio egea da bertso eskolan nabilako, bestela elkarrizketa duela bi urte bat ez egingo. Hori da. Orduan, beste elementu bat gertatzen duna bertso eskolan da, ez da soilik pentsatzea. Bertso eskolan imaginatu behar dira, 15-17 urteko gazteak, borobilean edo zirkulerien esegita, eta lako batean, bik jeki horrete ofizietan egitera, eta azteko jeki horrete. Gorputza, jarri horrete erdian. Bestetik, pentsatu behar dute zerbait eta esan behar dute eta asumitu behar dute hori. Eta gainera, asumitu behar dute bapaten egitea gaizki, ze ondo egiten ikasten da gaizki ginez, gainera errepikatu behar da prozesua behin eta berriz. Orduan, horrek eskatzen du konfiantza giro bat. Entzute aktibo bat, behar beharrezkoa dena beste batzu funtzionatzen. Bertso eskolak segitzen duen bat funtzionatzen da giro hori badagoelako. Edo bestela masokismo puntu altuko jendea dago bertso eskola hortan. Baina, 15-17 urterik ez da inerresa ez epaitze giroak lortzea adibidez. Enez idealizatzen bertso eskolak, baina bai funtzionatzen dutenetan hau ematen dela.
Orduan, badokate sentsazioa, ari dena deskubritzen, zer pentsatzen duten bereik eta zer ikuspegi egiten munduari buruz, gehi gainera sentsazio dute, lotxak daltze puntu bat daukatela eta autoafirmazio ariketa bat egiten ari direla. Zer pasatzen da orduan? Behin eta berri dauzkate esaldi hau esaten duten pasartek, eta da, bertso eskolan ni naiz. Bai, bertso eskolan ere bai, zure amarekin ere bai, klasean ere bai, beti zarazu, zer pasatzen da, identitate hori gustatzen zaizula. Edo identifikatzen duzula zerbait positiboarekin, nahi duzu zaren hori izan. Eta orduan, badago, talde identitate bat, zu identifikatu sentitzen zaren azte konfiantza gero hortan identifikazio dago, gero daude praktika horren inguruan ematen diren zenbait elementu zure identitatearen parte izatea nahi duzunak. Orduan, joko hori gertatzen da, ezta? Ze pasatzen da, elementu horiek elkar elikatzen dutela. Ze pentsatzen dute euskaraz. Haien nortasuna adierazi gorputza berdien jarri eta hitza hartzen dute euskaraz. Orduan prozesu hauek elkar elikatzen dute. Bai, mistiko iruditzen zaizu edo sinistiko gogoa. Bai, ez? Orduan, gertatzen dena da hizkuntzara ekarrita berri ere, hizkuntza ibilbidea bakartuta, hizkuntza ibilbidea ulertuta, nik aurre hizkuntzan izan dezakete hizkuntzara egilera bat, lehen hizkuntzan beste bat, DBH beste bat, eta helduarran beste bat, eta zartzaroan beste bat, eta bar, ez? Ze beti soziolinguistikatik inkestetan ikusten duguna da, zertara, elebidun hartzailea, elebidun orekatua, elebidun dena delakoa. Baina kasua da, nire interesatzen dela begiratzea, ea nola ematen diren aldaketa horiek, ze zentzu dauka nire bizian hizkuntza aldaketa horiek ematea. Eta ikusten duguna da askotan, aurre hizkuntzan eta lehen hizkuntzan euskaraz egiten dutenek, institutuan, nire kasuan bezala, pasatzen ginela frantsesez egitea, zergatik, botere harmana berriz jokoan daude, prestigio kontuak hor daude, eta, alduzunari haitzen diozu. Hemen, genero sartuko dut pixka, ateratzeko segituen, ez sartu duan genero. Baina bai kontatzen dutela gainera hauek, bigarren ziklora DBH-era edo, kolegioa pasatzen direnean, asko eta asko azten dira frantsesez hizketan. Neskek sekulako kontzientziai karguarekin, eta mutilek askoz lasaiago. Hori ere, aztertzekoa. Ze kontatzen dira eta asko, batzuk ez dira pasatzen frantsesera, baina bertso eskola interesgarri zaiela edo baliagarri izan zaiela, berreskuratzeko talde bat, zeinetan identitate positiboa eraikitzeko aukera duten eta euskaraz, eta beraz horrek eman dela aukera, haien hizkuntza erabilera aldatzeko, patroia aldatzeko. Makulu bezala erabiltzeko hizkuntza erabilean. Eta horako pasarteak asko dauzkat. Lizeoan, lizeoan ja, ikusten duen ez da, berdin ikusten duzularik ez dela neurtzu bezala, orduan bortxatuak zira, zaila delako bakarrik egitea eta bakarrik egitea lehen urratxa, baina badirela gila pertsona batzuk, non ikusten duzun, hau nire onden berdina dira, mazendako bezkoa. Zoko txartean. Beste adibidea da, bertso eskolan bat balin duzu, ez dakit nola esplikatu, ez dakit zer den bertso eskolan bat, giron bat balin duzu bertso eskolan, bortxaz hori ateratzen da kanpora eta islatzen duzu bestengan, eta nik uste dut ez dela askitzuk zure buruari erratea euskaraz mintzatuko naiz, nik uste dut adibidez, barakatez dudala aski indarra errateko nire buruari boare, hemen dikentzina euskaraz mintzatuko naiz, behar dut sentitu nire lagunak hor ditu dala, nik bakarrik ez dakituko nuken indarrik egiteko, ez dakit bertso eskolan ez banintz, ze izan zen. Ez marabila, Ze pasatzen da? Berreskolatuko dut maila makro eta mikroa eta generoa sartzen hasiko naiz. Eta da, bertsolaritzan konsideratzen dugu euskalitzako eragile bezala badauka balio simbolikoa eta beraz hor sozializatzeak badaukala eragin bat, bertsolaritzaren bidez sozializatzeak ere badaukala eragin bat hizkuntza erabileran, ze pasatzen da genero perspektibarekin. Genero perspektiba zentralitatea hartzen ari den neurrian, bertso munduko diskurtsoetan eta bereziki gaztei zuzendutako praktiketan, gerta daitezke horrelako kontuak. Adibidez. Hemen dago, pentsaera eta feminismoaren bi elementuak uztartuta. Nire gelan adibidez ukaitea eztabaida ez dakit, adibidez beste handia matxismoa. Eta zertan gogatzen da matxismoa. Nire gelako pentsatuko dute, mutiko batek jotzen duelari neska bat. Eta matxismoa ez da hori bakarrik, eta adibidez filosofian, lizan. Baina ez, beste guztiak zera, eta beraz bukera ginen, eta beste guztiak erantzun ziguten, baina nola egiten da,
baina ez da hori egiten delako hola erren behar dugula, ez da lezon, eta lefan zer, eta beraz horrein erreiten du lezumen, begoan fen, horako gauzak adibidez. Ez dakit, denaren inguruan fen, izan politika hizkuntza bizia ez dakit. Ikusten da, ez? Bueno, honekin izan dena da, bi planotan mugi egitezke, ez? Makroa eta mikroa. Mikroan, pentsatzeak, lotxarratzeak eta euskaraz egiteak elkar elikatzen duten bezala. Horiek, goiko mailara ere, elikatzen dute, ez? Zenbat eta praktika feminista gehiago bertsolaritzan, maila makroan ere bertsolaritzak gehiago izan du balio simboliko hori, urruti gode, utzi azken minututan amesten. Orduan, zer gertatzen da, elementu horiek elkar elikatzen dutela. Eta orduan, hizkuntza erabilerako, hizkuntza egin bidean makulu duten bezala bertsolaritza hiztun gazte hauek, bertso egin bidean emakume bertsolariok feminismoa dugu makulu, feministak emakume bertsolarien bidez hurbildu egin dira bertsolaritzara, bertsolariok hurbildu gara feminismoara, eta prozesu horiek elkar elikatzen dute. Ez dugu teknologik horretan sakontzeko, baina horrein bai ez da. Orduan ze pasatzen da, adibidez, bekeko datagatik aldatzen dela iazko feministaldiko festaren data. Edo diskurtso feministak ditugula bertsolaritzan. Eta aldaketa horietan nik uste irabazteko daukaguna da dela eragileetza konpartituak dauzkagula, alegia. Bai maila mikroan eta bai maila makroan, nola baita esateko, feminista denak eta talde feminista baten egitatzen denak eta euskaraz egiten denak, zergatik ez du merezi euskalgintzako eragile tituloa. Ederra titula, Edo, alderantziz, feminismoa lantzen ari garenok bertsolaritzan, alde horretatik ere bagara eragile feminismoaren inguruan. Eta gain, barkatuko diazue, baina apuntetara joko dut azken momentuan. Bertso eskola euskal estudentzat makulu bezala bertso ezutun ibilbidean, feminismoa bertsolaritza makulu dugu, feminismoa makulu dugu bertsolari emakumeok bertsolaritzan jarraitu ahal izateko, eta bertsolaritza feminismorako makulu hau da bukeratik pentsatuta hastea, Eta hori, bertsolaritza feminista, bertsolaritzako makulu da feminista ez diren bertsolaritzat. Eta bestela esan da, Mariluz Estebanaren zita batek argituna, ze Erika Lagunak elkarrizketatu zuen Durangon, eta hemen dator kontua, nola argikatzen diren maila mikroan, identitate desberdinak argikatzen diren bezala, maila makroan balio simboliko ere argikatzen dira, eta da, maila bizek duten du, feminista eta euskaltzale baldin bazara, ez ikuzu bertsozale ez izan. Bai? Hau ere testinguran obertu gara, eta maila bizek akatuko nahi ikusten nahi badu testinguran jartzen. Baina horretzen duzu ez da, euskaltzale bertsolari feminista. Badago lotura bat, eta ez da ezerezetik sortu. Orduan, eragiletza konpartituen ideia, talde feminista baten jartuena euskaraz edo feminismoaz bertsolaritzan edo euskalgintzan bertsolaritza erabiltzea makulu bezala erdargunetako gazteak maila bedikoan euskara erabiltzeko eta barreta bat. Hori dena egiteko dagoela, ez dute zer berria esaten den ez ari inor salbatzen honekin, potentzialtasun hori azpimarratu. Eta orduan, guretzen dugu maila mikroan elementu horiek gorpuzteak elikatzen duela maila makroa eta alderantziz, uste dut garbi dagoela maila makroak eraldatzen astetik baino edugula betik hasi, zera nola izten den paratxutista bat botere gonera eta gainera eraldatu. Orduan, maila mikroan dagoela kontua, eta bertsolaritzatik ikusi dugunez, bai euskarari dagokionez eta bai emakumeen aldintze prozesuri dagokionez, nire ikuspuntutik mila gauza egon litezke hartu imanatzeko, baina nire gaurko idea txikitik praktikak sortzean datzela kontua, harremanak ere egitzean eta mantentzean, eta gorputzetik gorputzera, alegia egitazko harreman txikiek elikatzen dutela elkar, eta ez maila abstraktuan. Orduan, ondorio da, itzaldia gota gero, trauma bat hartzera jamako elkera.